bai horretan zipristinduta baldin badago. Baina bazkari batean berarekin erdimozkortuta itzi itxusiak eta homofoboak mozkortiek eta umek egia esate dute beti. Barrenetan dara maguna ataratzen zaigu. Ni mozkortutan nagonean, baldin ikusten manau, ez dut uste ikusiko nauzunik, baina tira hori beste kontu bat da. Ni mozkortuta baldin manau, ez zait burutik pasatu ere egiten emakumezko bati ipurdia jotzea. Igual, beste astakeriren bat egingo got, edo lagun artean teman hasiko erantzen, baina emakume bat, ez mozkortuta dago, ez mozkortuta barren ataratzen zaizu. Eta nik ez dute egiten. Horregatik biniditu beharrote duen, hori. Ikusiko dugu gai honek soka luzea dakarren ala ez zain daukagulako gaurko elkarrizketatua. Arnaldo Otegi, H Bilduko koordinatzailea. Egunon, Arnaldo. Egunon. Beratzi tardiak, ditugu. Gutxi balizatu gara, baina tira. Dolores Delgadoen inguruan hitz egiten ari ginen. Zer deritzozu, dimisioa eman beharko luke? Bueno, nik uste dut hemen entzuten ari nintzen ez, arretaz ez, eta nik uste dut larriena ez dela hainbeste larria izan da ere komentaria, baizik eta estolderietan ze mugitzen den Espainiar Estatuan ez, eta nik uste dut, bueno, batzuk hemen aspaldiko partiz, eta betidanik esan dugu hemen arazo badago, eta da azkenean beti mai gainean jartzen dena. Zoritxarrez, denbora asko pasatu da, eta segurazki belaunaldi berriek honetaz, pues ez dute atentzia hundirik jartzen, ez? Baina hemen bere garaian transizio eredu bat martxan jarri zen. Transizio horretan argi eta garbi gelditu zen frankismoa sustengaztu zuten sektore judizial, politiko, mediatiko eta militarrak impunitate osoz pasatu ziren lagun batetik bestera, frankista izatetik, demokrata izatera, estadu aparatuak ez ziren garbitu. Eta zentzu horretan, halako gauzak ikusten ditugu, ez? Villarejo jauna ematen du dela pertsona bat mundu guztia kontrolpean daukana, ez? Erregea, orain ministra bat, eta bar. Eta horrek guretzat larritasun puntu bat emate jo egoerari, zen eta ikusten dugu azkenean estolderietan dauden faktore edo sektoreak oraindik ez indar daukaten, ez? Eta horrek ematen digu beste argudio indartsuago bat esateko gu beste estadu batean bizi nahi dugu, gu Euskal Errepublika batean bizi nahi dugu, gu ez gaude prest halako kalitate baxuzko estadu batean bizitzea, ez? Gerozago helduko diogu berriz ere Madrilgo kontuei, gurean ere bada zerra aztertu eta azken egun hauetan asko hitz egin da politika orokorreko eztabaida horren ostean EAJaren eta EH Bilduren arteko akordio hori bideragarria den ala ez. Astelehenean Aitor Esteban gurean izan zen, egunon Euskadin, eta hauxe esan zuen. Aitor Esteban esan dugu gurean izan zela entzungo dugu, orain prestago eta. Ezin gaitek ez joan be horma baten kontra jotera. Jakin behar dugu, edo jakin behar giunke, nun dagoan zuloa, nun dagoan ziurrikitua, eta ze momentuan, eta noraino heldu daiteken. Une honetan zer tokatzen da? Gaur goizean, den esaten eban lez, Euskadi, lan aitea. Bihar ikusiko dugu, Madrilen. Ezin direla Madrilera joan pareta bateren aurka jotzera. Ez da bideragarria gaur gaurkoz dagoena? Bideragarria guztiz da, nire ustez, zentzu batean eta zentzu politiko sakonean, ez? Gu lehenengo momentutik autogobernu eztabaida hasi zenean, argi eta garbi planteatu genuen, betu guk uste dugu adin nahikoa daukagula gure gauzetaz hitz egiteko eta korreak egiteko, eta herri honek frogatu dula historikoki gaitasuna handiak dituela, bere erabaki ekonomiko, politikoak eta hartzeko. Orduan, esan genuena da, goazen egitera lehenik eta behin fase honetan, eztabaida burujabe bat 3 probintzietan, eta eztabaida burujabe horretan jarri behar duguna mahai gainean da, zer arazo ditugu, arazoiei aurre egiteko ze behar dugu. Eta bago, bigarren fase bat, Madrilera juten denean gure proposamena, ez? Karo, esatea, bueno, ez du zentzu handirik horma baten kontra jutea, eta beraz, baina orduan zertarako hasten dugu prozesua. Orduan, hobe da, diktamen bat eskatzea Espainiar gobernuari, Espainiar gobernuak esatea bitu, hau da posible den markoa, eta horren arabera erabaki bat hartzen dugu. Eta erabakia da, bueno, onartzen dugu, eta beraz, Madrilek hau ere agintzen du, ero beste bide bat egiten dugu. Eta gu ez daude nolabait ere planteatzen gu, oso simpatia handiz ikusten dugu Kataluniako bidea. Eta uste dugu momentu konkretu honetan, Kataluniak errepublika aldarrikatu duenean, halako planteamentuak egitea, guretzat ez du zentzu politiko handirik. Guazen egitera gauzak bere tamainan eta nolabait ere bere ritmoan, eta heltzen denean Madrileko tramitea ikusiko du zeiten du. Madrilek esaten duela ez, etorriko gera Euskal Herrira, kasu honetan 3 probintzietara, eta ikusiko dugu zer egiten dugun, lasaitasunez, orain, norbaitek esan nahi balin badigu, beitu,
bide honek Madrilen ez du errekorridorik. Kontxo, orduan esan dezagun jendari egia esan. Aizu, zertarako egin dugu guzti hau? Si azkenean Madrilek erabaki balin badu, zertarako daukagu parlamentu bat, gobernu bat, zertarako hitz egiten dugu aberria, zertarako hitz egiten dugu askatasunaz. Si azken finean, aizu, hemen azken finean horma badago parean, pues hori da arazoa. Horma hori saltatu behar dela, hori da arazoa. Ez dago gustoko daukagulako kirol bezala hormak saltatzea, baizik eta afera da, herri honek baliabide batzuk behar ditu, gure politika publikoentzako, gure politika industrialerako, gure politika ekonomikorako, gure hizkuntzaren inguruan, gure hezkuntzaren inguruan, munduan toki bat edukitzeko. Eta horretarako burujabetza behar dugu. Badakigu Madrilek ez duela hori onartzen, baina gauza da, horren aurrean zer egiten dugu. Eta guk esaten duguna da, gure ustez, Kataluniarekin batera eta beste herrialde batzuekin batera, bide bat egin behar dugu, lasaitasun guztiarekin, baina gauza garbi utziz. Zeren eta bestela, aizu, bestela alperrikakoa dalako bideak egitea. Herri honi esan behar zaiona da, aizu, behitu, barkatu, gure askatasuna ezinezkoa da, Madrilek aginduko du gure bizitzetan betirako, eta beraz, usten dugu nola baitere antzerki komatxoen artean antzerki politikoa egiten. Ez gu ez gaude horretan, eta uste du gainera, aukera izugarria duela herri honek kalitatez urrats bat egiteko burujabetzaren bidean. Akordio zabalago bat, akordio hobea, dela esan zuen Iñigo Urkullu lehendakariak eta ahaleginak egingo dituztela akordioa zabaltzeko. Zilegia da, gaur egun dagoena EAJak eta EH Bildu daukatena? Dudarik gabe, gure ustez, zilegitasunaz hitz egiten denean, badaukagu beste kezka gehitu bat, ez? Eta da, hemen ematen du, joko arau demokratikoak aldatzen dihoaztela mus partida batean bezala, ez? Guk askotan entzun dugu autonomia estatutua, Gernikakoa oso zilegia dela, eta herri honek gehiengoz bozkatu zuela, ez? Ni goratu nahi dut, orduan, zensuaren eguneko 51-52 aprobatu zuela, ez? Hiru probintzietan egon dira hauteskunde autonomiko batzuk, eguneko 60ak parte hartu du. Eta eguneko 60ak PNV eta EH Bildu bozkatu du. Eguneko 60a demokrazian gehiengoa da, eta gehiengo nabarmen bat. Parlamentuan gehiengo absolutotik haratago doan gehiengo badaukagu. Eta beraz, horrek zilegitasun guztia du. Orain, esaten denean, gu nahiko genuke beste batzuk gehitzea akordioa. Guk ere bai. Osea, nork ez du nahi akordioak alik eta zabalenak egitea. Arazoa ez da hori, arazoa da ez dela garbi hitz egiten. Nik PSOEri oso ongi ulertzen diot. PSOEk esaten dit, aizu, nik erabakitze eskubidearen kontra nago, ez dut admitituko, ongi. PP-ri ere ongi ulertzen dio, Podemosi ez dio, hainbeste ulertzen, depende zer egunetan hitz egiten duten. Baina, lehendakariak hori esaten duenean, guk bat gatoz, noski ireki nahi dugula hori. Baina zein da prezioa. Osea, hori irekitzeko erabakitze eskubidea kendu behar da. Hori da galdetu behar zaiena PSOE, Podemos, PP-ri ez, porque PP beste gauza batean dago, ez? Orduan, hori kendu behar da, gu ez gaude ados. Eta bueno, zuk hautatu egin behar duzu. Hori kentzen bali ba, gu ez gera gongo, ez gera krispatuko, ez gera asarratuko, ez dugu ez dakiz ere egingo. Ez gera gongo, guretzat koherentzia eta printzipiak balioa dutelako oraindik politika gintzen. Konexio punturik ikusten duzu jarrera ezberdinak ikusita, erabakitze eskubidearen inguruan? Nik uste dut, Podemosen kasuan, kasu honetan, ez dut ikusten inongo arrazoirik ez egoteko akordio honetan. Nik irakurri dut, Katalunian Podem komun egin zuen proposamena. Eta gauza harrigarriak esate ditu, harrigarriak esan nahi dut, guretzat oso zentzuzkoa direnak, eta esaten du, guk egiten dugun planteamendua da, Katalunia Republika bat izatea, konfederatua Espainiara Republikarekin baldin badago, eta erabakitze eskubidearen jabe izatea. Eta gero, gai sozialetan, eta gogoratu nahi dut, gai sozialetan akordioa dagoela Podemosekin. Autogobernu komisioan. Orduan, egiten duen botere kompetentzialaren inguruko planteamendua gu bakatoz erabat. Orduan, esaten duguna da, zergaitik hemen hori ez da posible. Eta Podemosek nola baitere planteatzen duen posizioa da, ezke hau identitarioa da. Eta esate duzu. Ez gaude ados horrekin, ez da identitaria. Identitaria konstituzio espainiarra da. Hori bai dela identitaria, porque denak behartzen gaitu espainolizatera. Eta guk ez dugu hori planteatzen. Esaten duguna da, zer arazo, Podemosek esan behar duna, alduguk esan behar duna da, argita, osea, guk asko eskartzen dugu jendeak argitze egitea. Ze kendu behar da testu honetatik, zuek gehitzeko. Erabakitze eskubidea, ero zer kendu behar da, ero zer gehitu behar da.
Eta gu esaten duena da, ez da bakarrik erabakitzeko eskubideak kendu behar. Ez, eske zuek Euskal sistema publiko, pensioen sistema publiko baten kontra zaudete. Zuek, Seguritate Sozialaren kaja bakarraren ausduraren kontra zaudete. Zuek, hezkuntza mailan kompetentzia egunekoa izatearen kontra zaudete. Orduan, nik esate mesedez, goazen garbi hitz egitera. Eta baina ez dut esaten asarratuta, esaten dut. Zu jendeak merezi du errespeto bat. Eta jendeak merezi duena da, politikagintzara dedikatzen garenok argitze egitea, eta nik esate gu testu bat daukagu, zuko betu nahi duzu. Esan, ze gehitu behar dan, ze kendu behar dan. Eta hori da, alzuguk egiten ez duena. Eta gu esate duguna da, testu honekin zuek ez zenukete arazo handiegirik eduki behar, testu honekin bat egiteko. Erabakitzeko eskubideari uko egingo lioke EAJak beste adostasun beste indar batzu lortzeko, ala argi ikusten duzu bere jarrera argia daukala. Atzo Markel Olanak esan zuen, ezinbestekoa dela erabakitze eskubidea. Eta ni ados nago berarekin, ez? Eta orduan, uste dute PNV-ren ideario politikoan erabakitze eskubidea hor dagoela, ez? Orduan, nik uste dute zaila zaiola PNV-ri orain alako bidei bat egitea, ez? Eta zaila zaio beste herri honetan, orain dela hilabete batzuk, sekulako gizakatea gintzelako horren alde, badakielako bere oinarri sozialetan erabakitze eskubidearen alde daudela, eta badakitelako herri honetan gehiengo zabal batek hori babestu egiten dula, ez? Esfortzua egingo duela eta egia dela ere Eusko Alderdi Jeltzalean agotxe ezberdinak entzuten dela, baina hori ere egia da. Eta, bueno, hori da beraiek nolabait ere konpondu beharko duten gauza bat, ez? Baina nik jendeari nolabait ere mezu garbi bat erazi nahiko nioke, ez? Ezker independentista oso pozik dago egindako akordioarekin. Eta oso lasai gaude. Guk uste dugu, ezker independentistak historikoki mantendu izan dituen rebindikazioak hor jasota daudela. Nazio bagera, Euskal Lurraldetasunare definitzen da, erabakitze eskubidea dago, eta gero botere politiko konpetentzial oso handia dago hor jasota, besteak beste, behar dugulako, jendeak dituen arazoi aurre egiteko, ez? Ordu, zentzu horretan oso pozik gaude eta oso lasai gaude. Bueno, batzuk asarratu dira esan dugulako historikoa dela akordio, baina eske transiziotik ona alako akordio bat ez da egon orain arte, PNV eta ezker independentistaren artean, ez? Bueno, hor dago, ikusiko dugu ze bilaka eraukiko duen. Baina guk oso argi daukaguna da, hemen aukera badagola eta aukerari aprobetxatu behar dela. Akordio hori hor dago eta EH Bilduk eskua luzatu dio EAJari herri akordio gehiago lortzeko. EH Bildu izan daiteke EAJaren bide lagun berria? Bazkide berria, Maialen Iriartek esandakoaren arabera, Alderdi Sozialista zama bat dela. Zama bada, bueno, hori ere nabardura egin beharko litzaioke halako esaldi bati, ez? Baina esan nahi duguna da, EH Bilduk autonomia, hauteskunde autonomikoak egon zirenean, herri akordioen aldeko apustu bat egin zuen, ez? Eta saiatu gera azaltzen zer esan dugun horrekin, ez? Eta berriro azalduko den. Guk ikusten dugu, herrialde garatuenetan eta estadu diren herrialdetan badirela estadu politikak. Osea, ni estadu frantsesean bizi izan du naiz 10 urtez eta badakitan eskubidea eta ezkerrak badituztela lehen, orain gauza horiek aldatzen ari dira, zoritxarrez, baina badira gauza batzuk ez direnak ikutzen batek irabazi o besteak irabazi. Hezkuntza politiketan adibidez, defensa politiketan, eta guk egiten duguna hausnarketa da. Guk estadu bat izan nahi dugu, independentzia nahi dugu, baina hori horrela ez izan da ere ez. Herri honek ere estadu politika behar ditu. Euskerak estadu politika behar ditu. Hezkuntzak estadu politika behar ditu. Ekonomiak estadu politika behar ditu. Eta orduan guk esan genuen, kontxo, hemen aukera dago zabaltasun osoz herri akordioak egiteko gauza guzti horien artean. Baita ere autogobernuaren inguruan, ez? Zoritxarrez PNVek eta zoritxarrez Podemosek lehenengo momentutik esan zuten, ez dugu halakorik nahi, eta guk errespetatzen dugu, baina uste dugu euskal politikagintzan lehen esan dut autogobernuan kalitatezko urratsa egin behar dela eta politikagintzan ere uste dut beharrezkoa dela. Hau da, jokatu dezakegu, eta oso arretza da, eta hau askotan esaten dut ez, desgaste politika batetara, eta, bueno, jungo gera autonomikoetara, eta agian 2 puntu gehiago ukiko ditugu, ero besteak puntu gutxiago, eta baina horrek zertan aldatzen du estrukturalki gure herriaren egoera. Eta gu, gure herriaren egoera estrukturalki aldatu nahi dugu, eta horregatik egin dugu hori. Baina PNVek erabaki behar du. Eta lehendakariak lehenengo momentutik erakizun PSOE-rekin nahi zula gobernu bat, eta gobernu hori minorian dago.
Eta beraz, ondoriak ditu horrek, eta orduan ondorioiek jaso beharko ditu, ero onartu beharko ditu, ez? Eskua luzatuta dago, aurrekontuetan elkarru lertu zaitezkete, zein da EH Bilduren baldintza, marra gorririk badago? Nik uste dut kontestuari erreparatu behar zela, ez? Oso zaila izaten da normalean, hartzen baduzu Europako parlamentarismoa, oso zaila da gobernuak eta oposizioko lehen indarrak akordio bat edukitzea aurrekontuetan, hori excepzionala da. Eta excepzionala izan daiteke, gerra badagolako, ero sekulako krisi estrukturala dagolako, eta lakoetan egoten dira estadu paktuak, estadu politikak, ez? Baina hori oso excepzionozko gauza da. Lehen aipatu izan dut, lehendakariak erabakizun, gutxiengoan oinarritutako gobernu bat egitea. Hori izan zen bere erabakia. Bueno, orain arte PP-ren laguntza zuen aurrekontuak ateratzeko. Bueno, orain PP asarre dago. Beste PNV-ek Rajoy bota duelako. Eta orain akordatzen dira gu gaudela hor. Bueno, gu pres gaude hitz egiteko aurrekontuetaz. Oso zaila da akordioa. Beste guk ez dugulako ulertzen nola egin daiteken ariketa bat aurrekontuen inguruan kontuan hartu gabe hainbat gauzaz. Gertatu direnak urte honetan. Urte honetan ikusi dugu Euskal Herriko kaleetan zorionez emakume mugimendu bat izugarria. Beste soldatarrakalaren inguruan mezu bat ematen. Herri honetan ikusten ari gara pensionistak kaleak betetzen, bere aldarrik gabenak egiten. Egin daitezke aurrekontu batzuk hori kontuan hartu gabe. Ero bestera batetara esan da, egin daitezke aurrekontu batzuk kontuan hartu gabe badila hainbat eta hainbat sektore sozial herri honetan gaizki pasatzen ari direnak. Ero bestera batetara, begiratu dezakegu bestalde batetara jakin gabe badela largunak, badela pentsiodunak, segurazki hotza sakatzen duenean, eta egun hauetan goizean hotza egiten duia, segurazki kalefazioa jarriko ez dutenak, ez dakatelako xosik, orduan, guzti horretaz hitz egin behar da. Hitz egitea, boto bat behar dut, eta guazen egitera nola baiteko merkadillo persan egiten diren, trukaje hauek, eta gure iztaigu interesatzen. Hitz egiten dugu seriotaz gauzetaz, eta nik uste dut momentu honetan oso zaila ikusten du gobernu honek eukitzea margena horri benetan estrukturalki aurre egiteko. Ez dugu esaten iraultza sovietarra egiteko, baina bai gutxienez esateko aizu, hemen arazo batzu daude eta arazo hori aurre egin behar zaio, hori da gure posizioa. Zaila ikusten duzu aurrekontu horiek aurrera ateratzea? Zaila ikusten dut, baina beraien borondatearen araberakoa izango da, ez? Baina zaila ikusten dut, ez dudalako margen handirik ikusten, benetan nolabaitera arazo sozial sakonak diren oiekiko, nolabaiteko strukturalak izan daitezken o hasi daitezken izaten politikak egiteko, baina ikusiko dugu, momentu honetan ikustu lehenengo bilera bat egin dela bakarrik horren inguruan, eta oraindik hor gaude, baina zaila ikusten dut, hori ezin da, nik lehen epatu dut gauza garbi itzin bezaiola jendari, eta nik gauza garbi plantatu nahi ditut. Madrilera hueltan eta Pedro Sánchezek ere lanak izango dituelako bere aurrekontuak aurrera ateratzeko, ze etorkizun aurre ikusten duzu, hauteskundak aurreratu beharko ditu, ziseko emaitzek auspoa emango diote? Bueno, batzuk esatute ziseko oiek oso makillatuak daudelaz. Guri, PNV-ren aurretik ematen digu, eta beraz ez dugu, ez geha atera esaten, sekulako emaitzak ematen digu, bueno, gauza hauek, zer egingo du Pedro Sánchezek? Pues ez dakit, egia da gauzak oso zailak jartzen ari direla berarentzat eta bere gobernuarentzat, ez? Eta ez dakit aguantatuko du nero ez? Baina, bueno, nik uste dut saiatuko dela aguantatzen. Osea, nik uste dut bere garaian pentsatzen zuela legislatura gortuko zuela, nik uste dut oso zaila duela hori egitea. Orain, lehen aipatu dut estadu politikak, ez? Orain, bueno, ikusten ari garen espektakuloan niretzat nahiko lamentablea da, ez? Zein da arazoa eta parlamentarismoaren arazoa eta demokrazia formaletan politikak duen arazo estruktural bat, ez? Baditu bere bertuteak, baditu bere akatxe, nire ustez oso larria direnak, ez? Karo, zu oposizioan baldin bazaude eta zure helburu bakarra baldin bada gobernatzea, baina ez gobernatzea gauzak ezberdinak egiteko, baizik eta zu kentzeko, ni jartzeko, bada tentaldi bat, eta da esatea, bueno, gauzak ariketa okarren baldin badijoaz, hobe, porque arretzago ikiko dute heltzea, ez? Eta niko espektakulo horretan ikuste ditut. Eta ez zai bat ere erakargarria egiten. Nik uste politika beste gauza batzuetarako dagoela munduan, ez? Beste sintonia bat entzuten ari gara, hartu dituen erabakien artean, presoak Euskal Herrira gerturatzeko konpromisoa hartu du, aldatzen ari da espetxe politika, urria da? Oso urria da, nire ustez, eta hori guke oso garbi planteatu izan dugu, ez?
orain dela hilabete batzuk, mundu guztiak esaten zuen, eta desagertzen denean, dispersioa bukatu da. Bueno, eta desagertu zen, eta orain gaude ez, baina orain poliki behar da, orain baldintza jarri behar dira, eta etengabeko, ez, denak ekarri behar dira. Baldintzari gabe, denak ekarri behar dira. Dispersioak ez duela ekologikarik etzun sekula izan, eta orain ere ez, orduan denak ekarri behar dituzte. Zailtasunak dituzte, eta gu jaioak era euskaldunak benetan, euskaldunak oso jaioak bera besteen zailtasunak ulertzen. Horretan gea oso onak. Baina sekulan ez ditugu jartzen mai gainean zeintzu dira gure zailtasunak. Gure zailtasunak dira, aizu. Zuk esaten ari zera etengabe gauza batzuk eta ez dituzu kumplitzen. Orduan, kumplitu, eta orduan esaten diguna gobernuari da, barkatu, dispersioa bukatu behar da. Denak ekarri behar dira. Preso gaixoak kalean izan behar dira. Adinekoak kalean izan behar dira. Baina ez nolabait ere kapritxo bat plantatzen ari garelako, zentzuzko gauza plantatzen ari garelako, ez? Eta nik horretan Pedro Sánchezen gobernua oso ahul ikusten dut momentu honetan, ikusiko dugu zer gertatzen den etorkizunean, eta horren balorazioa egingo dugu etorkizunean, ez? Oraintxe emango diete hitza tertuliak idei, baina amaitzeko Kataluniari dagokionez hor ere zerbait aldatzen ari dela ematen duelako, indultu hitza entzun dugu, behin-behineko askatasuna eta Sánchezek orain Quebecen eredua ere aipatu du Kataluniari irtenbide bat emateko, ez dakit ze iritzi daukasun horren inguruan. Nik maite dut Espainiar gobernuko presidenteak Quebecera bidaiak egitea, eta Edinburgera juten baldin bada ere, zerbait, segurazki ikasiko, dena dakau gozak ikasteko, ez dute mespretsuz esaten, ez? Baina niretzat, askotan, lehen aipatu dut Euskaldunen bertute eta akatsak zeintzu diren, ez? Eta askotan ez gera konturatzen ere herri honetan zenbat aurreratu ditugu hainbat gauzetan, ez? Hau da, orain dela 40 urte batzuk transizio eredu bat martxan jarri zuten, pentsatuz, definitiboki arazo nazionalak bukatuak izango zirela, eta mundu guztia eroso biziko ginakela estadu honetan, eta 40 urte berandago ikusten dugu Espainiar gobernuko presidente bat Quebecera juten, eta esaten Kanadak aurkitu zula modua, eta modua oso horretza da. Modua da, haizu, paktatzen du referenduma eta jendeak erabakitzen du. Eta hori da Katalunian egin dutena, ala moduz eta alako baldintza kaskarretan, eta nik uste dut oso kerdabilela pentsatzen duenik, norbait balin badago, eta uste dut batzuk badaudela, Kataluniakoa berbideratuko dela autonomia gehiagorekin eta alako gauzekin. Nik uste dut Kataluniak egin duela ja bidai bat, eta bidai horretan ez duela atzera bueltarik zentzu batean, eta da, nik ez bada referendum paktatu bat eta legala eta bar, oso zaila ikusten du Kataluniako soberanismoarekin nolabaiteko akordio bat egotea. Horregatik uste dut Euskaldunak alako kontestu historiko batean, nun regimena sekulako krisia duen esatea, baina ezin geha ju norma baten kontra, Katalana jun dira. Eta Euskaldunak momentu historiko honetan zein godugu esatea, porque hori da Katalanei esatea, Aitor Estebaneko esate duenean, ez dugu guri bakarrik esate. Zatio katalanei esate jore bai. Zate jo haizu, nola zoazte, eta nola dijo azten? Katalunian Errepublika egitera posible baldin badute. Eta nik uste gu bide horretan egon beharko ginatekela. Niko? Egunon, kaixo, galetu behar notzun zizen datu egin gatik, baina ikusi dut ja balorazio bat indozula. Nik Kataluniako kontua, noia batez ere laster urte beteko da, ez? Erreferenduna, errepublikaren aldarrikapena eta gero hostien 150 artikuluaren aplikazio eta panorama guzti hori ondino urte bete ez da pasa, baina emoten dugu gauzak aurrea doia zela eta ere hemen ere elementu berria da gauz, ezta? Eta inkluso hainbat koinzidentzia, ezta? Gehiengo soberanista bat, estatus berri baten inguruko eztabaida eta inkluso aktore politiko batzu bai Katalunia eta bai hemen ere errepikatu egiten dira. Nik gureko nuke entzutia ero jagitzea zei ikasgai dakagu Euskaldunok eta kasu honetan soberanistak Katalunian izandako bilakaera azkeneko urte honetan. Lehenengo ikasgaia da egin daitekela bide hori. Eta beraz, borondatea balin badago bide hori egin daiteke. Eta nik uste dut hori konfiantza horrekin ikusi beharko genukela etorkizuna. Egia da, nire ustez gauza bat gertatu dela ere bai, ez? Eta hori ere aipagarria da, ez? Estaduak oso prezio garestia jarri dio halako apustu politiko bati. Hau da, bere garaian Estaduak gure ustez bazeukan armazoi bat egina Euskal Herriaren borrokaren aurrean aurre egiteko, ez? Eta itun legedi antiterroristapean aurre egiten zion independentzia nahiei eta barrei.
Orain nire ustez zer egin du? Akomodatu du hori, armazoi hori, baketsuak eta demokratikoak izan daitezken prozesueri. Eta orduan prezioa jarri dio. Eta prezioa da sedizioa, rebelioa, kartzela eta urte. Eta hori ere kontuan hartu behar da. Zergaitik esaten du kontuan hartu behar dela. Lehen aipatu dut jendeari egia esan behar zaila eta jendearekin zintzoa izan behar da. Hau da, ez da bide erretz bat. Eta bide horretan, estatuak erantzun egiten du. Eta beraz horretaz ere, ikasgai bat arte behar dugu. Hau ez da bide erretz bat, eta horretan ere estatuak erantzungo du, ez? Eta hirugarrenik nire ustez da, nik uste Kataluniak ongi irakurri dula momentu historikoa. Osea, Kataluniak ikusi du estatu bat ahul dagoena, krisi batean dagoena, eta Kataluniak egin du bide bat nire ustez atzera bueltarik ez duena. Eta da esatea, gure etorkizuna ez dago Espainiar estatuan, gure etorkizuna gure republikan dago. Eta laugarren ikasgaian niretzat funtsezkoa dena da. Nik uste dute egungo jendarteetan beldurra dela nagusi, ez? Denak bizigera beldurrekin, kakotxen artean, ez? Lanpostuari, gaixotasuneri, eriotzari, emigrazioari, ezberdinak direnei, eta bar. Katalanek helduleku bat eraiki dute kolektiboki, eta da, gauza guztioi aurre egiteko, beldurrei eta inestabilidade aurre egiteko, badugu zehaztasun bat, eta hori da Kataluniako Errepublika. Eta horrek konektatu ditu arazo sozialak proiektu politikoarekin. Eta hori guri faltatzen zaigu egitea. Hau da esatea jendari, badira aukerak beste gauza bestera batetara egiteko, badago zertidumbre bat, eta da Euskal Errepublika batek gauzak ezberdin egingo zituela, eta nik uste dut bide horretan gaudela momentu honetan. Eta nik uste dut askotan aipatu izan dugu, guk behar dugula sinkronizatu gure ordulari politikoak Kataluniarekin. Hau da, ez da momentua bakoitzak bere aldetik gauzak egiteko, baizik eta herriek herri bezala eta herrien artean gauzak egiteko. Herri akordioi buruz galdetu berri zuen. Atzo Gipuzkoan batzar nagusietan izan genuen politika orokorreko eztabaida. Eta Markel Olanok bere balantzea egiterakoan adierazten zuen Gipuzkoa atera dela sekulako blokeo egoeratik aurreko legegintzaldiarekin alderatuta, ezta? Eta, karo, Markel Olanok ordezkatzen du EAJan ere sensibilidade bat, ezta? Eta nolabait, zuri entzunaz pentsatzen duen, bueno, eske, erakundeetan Euskal Herrian politikagintzea egiteko ardatz posible bakarra EAJ sozialistena da, ez soilik EAJko sensibilidade ez dakit, kudeatzaile hotzenaren zat. Ezke baita Markel Olanok ordezkatzen duen sensibilidadeak ere, eta Gipuzkoan ikusten dugu, politika gero egiterako orduan, akordioak norekin egin daitezke, norekin atera azpiegiturak, norekin atera herri aurrera azkenean, ongizatea eman gizarteari, eta bat, sozialistekin. Nola da bateragarri hori, zure eta zuen eskaintzarekin? Egia da, hori dela aliantza politikak definitzen direnean EAJ egiten duen apustua, ez? Baina eske herri proiektu ezberdina ditugu. Orduan, guk gauza batean ados egon gaitezke, eta da nazio ikuspuntu batetik guk burujabetzaren aldekoa gera. Eta beraz, alor nazionalean hipotetikoki, edo hipotesi bezala akordia posible dira, baina egunerokotasunean dagoen arazoa, eta nolabait ere, akordio bat egongo balitz burujabetzaren bidean errestu daiteke beste horretan ere, gauza bestera batetara egitea, baina garbi dagoena da bi herri proiektu ordezkatzen ditugula, ez? Orduan, egia da sozialisten laguntza oso erretza zaiola PNV-ri, eta horrela esaten dute gainera, ez? Bueno, erretz egiten dute, sozialistek ere ez dute zalantzan jartzen politika egiteko moduak, ero egiten diren planteamendu politiko, ero planteamendu ekonomiko, industrialak, infrastrukturakoak, eta bar, ez? Eta guk horretan, bi gauza esateitugu, bata da, hipotesi nazional askatzaile batean ados egon gaitezke, baina gero egunerokotasuna akordioak ere egin ditugu, baina oso zaila da, hainbat alorretan, nolabait ere, akordioiek egitea. Posible izan beharko litzateke estatu politikak egiten baditugu. Baina horretarako, gure ustez, eta segurazki beraie kontrako esango dute, Euskal Herri Jeltzalearen politika egiteko erak eta formak. Eta egiten dituzten politikak aldaketa bat mereziko luke. Zergaitik esaten dugu hau. Guk argi eta garbi esaten ari garelako, askotan, ohitura handia daukagula esateko, bueno, Espainia aldean gauza oso okerrak egiten dira, korrupzio handia dago, klientelismo handia dago, eta guk adibidez esaten duguna da, kontxo, hemen ere halako gauzak ere gertatzen dira, ez? Eta hemen ere badaukagu De Miguel kasua, eta hemen ere badaukagu Osakidetzan gertatutakoa. Eta gauza guzti horiek mahai gainean jarri behar dira.
Eta gaiza, hoien inguruan, gure ustez, berritze demokratiko bat behar du herri honek, ez? Orduan, bi herri proiektu ditugu. Guk ez dugu erraustegi nahi. Ez dugu nahi. Horren kontrakoa gera. Eta uste dugu gainera arrazoia dugula. Gero, karo, bakoitzak arrazoia pentsatzen duela, ez? Gu ez gaude bat, ez dugu bat egiten infrastruktura erraldoien inguruko egiten den apostarekin. Guretzat izugarria da, Arantxa Tapia egotea, aldaketa klimatikoaren kontrako baiurrean, eta gero ona etortzea, eta erraustegi bat, metro bat, abiadurandiko tren bat, abiadurandiko trenaren adibidez. Astakeri galanta da, ez dugu guk esaten. Europako kontu tribunalak esandako gauza bada. Horretan, guk uste dugu badiela bi alternatiba. Bata da, PNV lideratzen duna, eta PSOE-rekin erretzago du bideratzea, eta beste bada guk ordezkatzen duguna. Horrek esan nahi du ez direla akordio puntualik egon behar? Bai, egon daitezke, baina funtzioan eta estrukturalki bi proiektu ditugu herri honentzat. Alata ere, bi proiektu egon da ere, aukerak egon borka litzateke akordiak egiteko. Josemari. Kaixo, egunon. Galdera bat, aipatzen egon gara, egon zara estatus berria eta negoziazioa eta bestea. Zenbait forotan, Ezker Independentistaren forotan, igual kritiko batzuk eta aipatzen dute, kontuz horrekin EAJ-aren amarroa izango da eta berrirokiko gaituzte beste 40 urtean hor lotuta gora eta bera bueltaka, ez? Ze izango litzateke Ezker Independentistaren kasu honetan marragorria. Ez dago arriskua lehendakariak nola konsensu edo bintzat akordioarik eta zabalena lortu nahi duen, ez dago arriskua nolabaiteko erabakitzeko eskubide, baina modu testimonialean, simbolikoan hor jarri zerean, baina noiz baiz azertzeko eta horren PSOeko jendearak hartzeko, baina jakinda gero hori praktikara eramateko ez dagoela zerik, ez? Zanaute, hori amu hori batzuk ezen den moduan zenbateraino irentzteko preste ongo litzateke opari hori edo ze hori Ezker Independentista, ez? Holako hipotesi batean, zein da marragorria. Nik esango nuke, egia da, badela beti herri honetan, bada nolabait ere PNV-rekiko obsesio bat, ez horrela bizi dugu, ez? Eta beti pentsatu egiten da PNV baduela nolabaiteko gailena den inteligentzia bat mundu guztien gainatzeko, eta nik ez du politika horrela bizi, esan nahi dudana da, guk oso argi daukago zein da, marra dela lagitzeko eskubidea, eta lagitzeko eskubidearen inguruan, baina esaten du lasaitasun guztiarekin, gu oso lasai gaude, guk uste dugu oso akordio ona lortu dugula. PNV zer ingo duen ero ez? PNV erabakiko du. Eta guk oso argi daukaguna da, hori horrela dela. Baina jendeari gauza bat esate jot, eta da, 40 urteren buruan, erabakitze eskubidea eztabaida politikoan dago. Ez hori bakarrik, eztabaidatik haratago ere, testu batean dago, PNV eta guren artean adostutakoa. Eta beraz, estatu politiko berri baten inguruan, badago ekonomia mailan marko de relaciones laboralesa ere jarraita, eta guk aurreratu egin dugu, eta testu batean jarri dugu, herri honek egin duen lana 40 urtetan, ez? Ze gertatuko da azkenean? Guk ez dugu inongo nolabait ere beldurrarekin bizi hori. PNVk hori egiten badu, gu ez gera gongo akordio horretan. Eta esaten dugu, lasaitasun guztiarekin. Eta horrek esan nahiko du, Ezker Independentistak lideratu kakotxen artean, lideratu beharkula bloke bat, beste motatako aspirazio batzuekin, eta baina lasaitasun guztiarekin. Eta esaten duguna, PNVk hori egin dezake, zilegitasuna du egiteko, burujabea da hori egiteko, gu ez gaude ados. Baina bera egiten badu, gu ez gera horre egongo, eta hori guk oso garbi daukago da, gure ustez, lehen aipatu du kontestu historikoaz, Kataluniako Republika eta guztirik. Gure ustez, erabakitzeko eskubidea da, tresna bakarra jendeari boterea ematen diola, ez bakarrik independentzia bestea erabakitzeko, baizik eta esateko gu herri bagera, beste motatako harreman bat daukagu estatuarekin, harremana berdintasunetik oinarrituta dago, eta gero guk erabaki nahi dugu zer, alduguk esaten duna, dena erabaki nahi dugu, independentzia barnez, jendeari transmititu nahi duana, gu oso lasei gaude, guk uste dugu akordion bat egin dugula, norbaitek uste du akorde hori desegin egin behar dela, oso ongi bere erabakia da, zilegitasun guztia dauka, guk esan dugu ez daudela pres, eta ez gera horregongo, berriro dio, lasaitasun guztiarekin. Arnaldo Otegi, eskerrik asko gurean egotagatik eta nahi duzun arte. Zuei, mila esker. 10:06 minutu pasatxo ditugunez, albisteak Xabier Usabiaga. Maget Maguk 25 urte zituen, Senegaldarra zen eta 2 haurren ama.